Kaixo, Beñat, arratsaldeon. Ongi etorri. Beñat, 26 urte dituzu, eta psikologoa zara. Ez da lanik errazena, ez da? Ez, erraza ez, baina polita bai, ez da, batzante bokazionala, eta esan, ez da mutzen, aukitutako bide hortaz. Eta orain arte 26 urte dituzula esan dugu, oraindik gaztea zara oso. Orain arte ze bide egin duzu, nun aritu zara lanean? Gehien bat, hezkuntzaz formala helduta naiz, voluntariotzat zertutan daula gaztiakin, udalekutan, aizaldi munduan da horrela, tokatu zaire bai, proiektu hombrea ezitzaien moduan jutia, eta gero ere bai, COVID-ak egindako egoera hontan, sortu zian gizarte zerbitzu desberdinetan bai, ez da moduan lan aitea. Epia jantzi behar zen bai, momentun batian, eta, pixkat danetik. Nola daude gazteak? Hori saiatzea entzuten, hortako sortu du zerbitzua, eta ze gustatzen hori. Behi ahotza ematia da gure ardura, eta beek kontatzea hori dana. Eta zer kontatzen dute? Guaingoz, entzuten egena hori bakardadia, prekaritatea, oso biktimistuta daude, ez da, gaztiak, fokoan erdian jartzen egizea, azken aldian askitzeten da behietaz, guretaz, eta, zerbitzua hortago jarritzen da, ez da. Biktimizatuta zer dela eta behar bada pandemiak zer ikusi handia izan du horretan? Hori da, pandemian, denoi eragin digun zerbait da, pandemia ez da inorra ez da kanpoan gatu hontan, eta gaztia, azken aldian, titular gehienak gazti birote dihoazte. Bai, zuek hain zuzen ere gazteak entzuten dituzue, baduzulako zerbitzu berri bat, ez da? Martxan jarri da. Bai, badabida zerbitzu martxan jartzen da Gipuzkoako itxaropen telefonan barruan, gaztei ahotsa emateko. Arreta zerbitzua da, gaztean ongizate emozionala zaintzeko eta entzunak sentitzeko. Bada bide bat esan duzu, nola da telefonoa? Telefono batera deitu beharko da, ez da? Bai, olako gaietako ez da telefonoa bakarrikan, da telefonoa, WhatsAppa, chat bat dugu gure web-orrian, eta gero gure sare sozial guztietan bai alduta harreman du. Honena, benetan, web-orrira jotea eta horraka informazio guztia. Bai, zeren, bakardadea aipatu duzulen, badirudi bakardadea askotan entzuten dugu zahartzaroarekin lotuta, baina ez dauka zertan lotura zuzena izan beharrik, ez da? Ez, pandemia baino lehenoko ikerketek erakusten zuten gaztian inguruan bakardade kasuiek aregotzen izela. Eta, aurreko astean eta zen ikerketa bate dionen arabera, Europa mailan bakardade tasak zaharrangan, helduan gan, bai bikoiztu dira da, pandemian ondorioz, baina gaztean gain laukostu india. 18-35 adintarte hortan. Beraz, gazteak ere bakarri sentitzen dira, bakardadea sentitzen dute. Badirudi paradoxa badela, ez da? Gazteak eta bakardadea? Karo, azkenako pandemiak bai sortu ditula, isolamendu sozial hori areagotzea, ze gazteak ez dakit harremantzeko leku propio bat, ez da, igual, helduak etxe bizitza dituzte eta bertan harremantzeko era disponia dituzte, baina gazteak ez dakit espazio propioiek. Behiek esate ziguna esan, proiektua sortzeko bidean gazteekin kontatu genuen, eta behin ahotza entzun da, behiak esatezuna esan hori, zerbitzua botatzela, behientzako espezialki. Badaude helduentzako, baina gazteentzako karrikan, ez. Eta, baina zuzara, bestaldean egoten den hori, entzuten egoten den horietako bat? Horietako bat, hori da. Azkenengo mezua, jaso duzun mezua, edo eman duzun erantzuna, noiz eman duzu? Mezu bate, duela pare bat egun, lan egoera gogor baten inguruan hitz egiten horrela, eta sartu zen da hori. Lanari buruzko kezkak ere bai? Gaztean problematika ez da, helduenan oso diferentia, baina bai entzuten ditugula, jaz bakarrikan zerbitzu honetan, segun ekainan 14 sortutako zerbait da, baina Gipuzkoako itxaropen telefonoan deitzen zuten gaztiak, bai erakusten dutela problematika horiek, lan mundua, familia harremanak, bikotekideekin harremanak, identitate sexualan arazoak, eta noizan bene bai, bere buraz beste nahi dunan baten dei bat edo ideian bat. Hori izan daiteke agian jaso duzun gogorrenetakoa? Niri bintzat ez tokatu pertsonak horrengoz, baina bai izaten dira hori, gehien bat markatzen duten kasuak. Albisteak benetan datuak oso kezkagarriak dira, gazteen artean norbere buruaz beste egiteko tasak ere gora egin duelako. Bai, aste honetan atera justu berria, tasak gaztian eriotza arrazoia nagusina diala. Gazteen eriotz arrazoi nagusia? Bai, kotxe istripuanan gainetikan. Kontuan hartu behar da hor, kotxe istripuan eriotza tasan jetxiera bate ondala,
azkenako prebentzio kanpaina oso potenteak indialako, baina suizidioen inguruan ez da prebentzio kanpaina horiek, ez da hori faltan botatzen da. Azken aldean bai hasi gehala gehiago hitz egiten olako goztaz, baina oraindik bide asko da. Zerbitzu honen bidez, bada bide bat zerbitzuari esker, adierazi nahi duzue ez daudela bakarrik, ez da? Hori da. Behiek gurekin harremanetan jartzen dira eta beti ukiko duten norbait, telefonan bestaldian, entzungo diena, behin kezkak entzungo dituna eta behin arazoa jarriko duna epizentroan. Inolako juizio gabe, guztiz anonimoa da eta doakoa. Orduan ez du daturik eman berrik. Bere egoeran inguruan beha kontatzen du nahi duna eta horren arabera entzute zaio. Eta, bainat, nola egiten zaio aurre, orain aipatu dituzun horrelako dei edo mezu gogorroiei, ez da? Oso zaila da zuen lana? Bai, hori esan, momentu hona askare bai, ez duzu izango, baina pertsonatekin bai lostratzen duzunean harreman berezi bat, eta horrelako momentu bat daude, baina bai dala gogorra, eta bai zaindu bergala gure artean asko zaintzen gara taldean, hori, bai itzeiten ze nola jundan deia, zertaz... Baiz, eragin egin diezazuke zuri ere, ez da? Jasotzen duzun? Bai, azkenako, zure lana bezala, etxera ematezula, ez da, lan hori, eta pixkat hori zaindu berdeu, gure artean. Zenbat zarete taldean? Oraintxe zuzendaria, proiektuko koordinatzailea eta ni teknikaria, eta gero talde osatzen dute voluntario ezberdinak, formakuntza bat jastuntenak deiak hartu izateko. Eta denok zaudete prestatuta, horretarako prestatuta, eta zuek diozue bi fase dituela proiektu honek, ez da? Hori da. Aurrenengo fase hori izango zen, arreta edo entzute aktibo fase hori, pertsona deitzen duen eta bere arazoa jartzen den epizentroan, eta horren inguruan hitz egiten den, berekin. Eta gero bigarrengo fase bat dago, ja ikusten duenean arazo hori gagian handiegia dela, edo zendiola beak aurre egin, edo berduela ja eskuarte psikologiko bat, zerbitzuan bertan psikologoa daude doako zerbitzu bat emateko, terapia bat, sesio batzuk, horrei aurre egiteko. Eta hori zuek bideratzen duzu, zuek beharra sumatu ezkero, eta noski deitzen duenak nahi baldin badu laguntza hori ere, zuek bideratzen duzue? Hori da. Nahi izan behar du, ditzen duen pertsona horrek, noski, eta gu bideratzen dugu, zerbitzu propioko psikologo bolondresei, edo bestela beste entitate batzuei. Ekainaren 14an, jarri zen badabide bat zerbitzu berri hau martxan, nola hasi da, zenbat dei edo mezu jasotzen dituzue adibidez egun batean? Pixkanaka, zaten dugu, gure uste ez da zerbitzu bat, entzutezunean momentu hortan deitzen dezula edo WhatsAppa geltzen dezula, baizita komeni dela ezagutzia zerbitzu hori eta gero behar badakasunean iristia mezu hori. Erabili gero. Hori da. Bueno, orduan eta mezu gutxiago, dei gutxiago jaso, orduan dago beto beharrik ez baldin bada, ez dagoela esan nahi baldin badu, ez da? Hori da, beharrik ez baldin badago, helburua berez da, era autonomoan gestionatzea bakoitzak bere arazo pertsonalak eta kudeatzeko gaitasun horiek norberak tresna edukitzea, ez da? Baina, klaro, beti ez da hola, eta askotan holako zerbitzuak ez dira ezagunak, ez dira ezagutzen. Eta ez da dila izan beldurragatik, kezkagatik, anonimotasuna adibidez, aipatu dugu, baina gordetzen da guztiz. Hori da, doakoa eta guztiz anonimoa. Hau da, pertsona horrek ez badu nahi esan ezer bere egoera pertsonalen inguruan, ez du zertan esan. Eta bera daka kontrola deitzeko, dei horik eskaitzeko telefonoa, edo mezuak bidaltze guzteko, beti beha da kontrolpean dako egoera guzti hori. Berak erabakitzen du, noiz hitz egin, zuekin, noiz deitu, eta noraino, iritsi ez? Hori da. Ez da behartzen helburu batzuk betetzera, ez horrelako ezer ez. Gu entzuteko gaude, beren arazoak beraiek gestionatzen laguntzeko, tresnak emateko, eta hori,